Kaixo, arratsaldeon, eta bai, gaur zuzenean Altamiratik, Ordiziatik, Superkopako finala jokatuko baita hemen, horixe eskaini barri zuegu, 15koak baino gehiago, talde osoak zelairatuta daude, eskuinean Urdinez, Kesos Entre Pinares, Valladolidkoa, Gorriz ikusten ari zareten talde hori, Anpo Ordizia, asko berritu den Anpo Ordizia, eta euren ezkerrean, klub hau sortu zuten jokalariak, Ordiziak izan zituen lehenengo jokalariak, eta aurreskua, agurra, zelaian aurrez aurre izango diren bi talde horientzat, eta esandako veterano horientzat. Eta laizar ikusiko duzue, lepo dago Altamira, armaia bereziak jarri dira, armaietan zale asko eta asko, Valladolidtik ere batzuk etorri dira, baina goierritarrak eta ordiziarrak nagusi. Eta hortxe, 15koak zintzo, agurra jasotzen, eta hemen alde batean Iñaki Laskurain daukat. Iñaki, kaixo? Bai, kaixo, bardion. Gustu ematen du, ez da horrelako partidu bat Ordiziara ekarri ahal izatea, besteak beste 40. urteurrena betetzen delako, klubaren 40. urteurrena, eta bestalde gustu ematen du armaia nola dauden ikustea eta jendeak eman duen erantzuna ikustea, Iñaki. Bai, hala da, nik, iskate, dentro etorren izanez, antolakuntzarako jendea kide batzuekin ere bai, da, denak urduri zeuden, ez? Jokalariak ere bai, batzuk zelai barruan gertatuko omen dana edo horren inguruan urduri, eta beste batzuk antolakuntzari buruz, ez? Lan asko izan dela, hilabete eta batzuk asako esaten moduan, eta gero halako ekimen bat, badakizu gertatzen den, ez? Begi asko daudela gainean eta erantzunkizun handia da. Baina bai, benetan ikusgarria, ez? Antolatu den guztia eta orain ikusi duguna, ez? Beste orain isiltasuna, Altamiran, Phil Hasford, Anpo Ordiziako jokalari Zelanda berritarra, jokalari eta entrenatzailearetan ari dena, ama hiltzaio, Mary Hasford, asteburu honetan minbizia zegoen, Santanderko kopako finalean ere esan genizuen, nola unetorrien ibili behar izan zuen Hasfordrek, amaren gaixotasuna zela eta bera gaur noski ez da hemen, oso krespanago ostiralean hil baitzen, eta bere azken egun eta ordu horiek noski amarekin emana izan zituen, eta Zelanda berrian dago, Phil Hasford, goian dago, Mary, eta animo Phili, eta utxarte hori, isiltasun hori gorde da, eta epaielan eta beste emakume bat, Alhambra Nievas ez dugu ezagutzen, gaztea, sasoiko dagoela ematen du, eta ez da gutxi aurretik izan ditugunak ikusita, eta esandakoa, besteak beste, Kesos Entre Pinaresen ez dago aldaketa handirik, Lisandro Arbizu, entrenatzaile eta jokalari izandakoa, Argentinarra, internazionala ez dagoela, Kesosen, bere ordez Alberto Rodríguez kirula ordenekoak hartu du entrenatzaile lanaren postua, eta Anpo Ordizian ere, Xiok ere zertxo bai, bidea irekita utzi dio Santos Regili, eta ardura osoa hortxe Santos Regilientzat izango da. 15koan, aldaketa asko, Perez, Malkorra, Von, Barandiaran, Chitman, Mujika, Tudela, Muagututia, Aizpurua, Palumbo, Korta, Puyadena, Simpson, Adar eta Steil. Sake Anpo Ordiziak egin du eta Txiert Kortak eraman du baloi hori, 22koan sartuta, erasorako aukera, Ordiziarrak 22koan sartu, bigarren erasoaldiari ekingo diote, hasiera polita izan du, segida emateko gai den Anpo Ordizia. Iñaki, sake eta rekuperatzea ez baita oso ohikoa izaten, Palumbo, Cory Simpsonekin jokatu, 3 laurdenekoak ari dira orain erasoan, Joanes Mujika, baloia batera eta bestera mugitzen ari da Anpo Ordizia, ez du 22koia gainitzerik izan, hor da azken fitxaketa etortzen nahi gana, etortzen azkena Lomas Von, eta zigorra Anpo Ordiziaren alde. Bai, hasiera bai, opatzeko izan da, buruan durako ona izaten da jokalarientzako, nola baita iniziatiba eramatia, baina ere bai gogoratu behar dugu barkatu aurreko finaletan ere bai, Kesosen kontra eta bai Salvadorren kontra, hasieran iniziatiba hori edo indar hori Ordizien aurkariak eramaten zutela, eta gero bigarren zatia zorionez Euskal Herriaren dako eta bereziki Ordiziaren dako taldea bolta matzion gaiari, ez? Hala ere, seguru nahiago denok, ondo hastea eta markaioan aurretik hartza. Eta nabarmentzeko da, Xiek Kortak, behar bada zeleian dagoen jokalari txikienak eraman duela, erdiko sake hori, eta hortarako gogoa behar da, eta
oso ondo egin du hori. Oso serio da, hasia nik ezagutu gainera bizitzaren gauzak, Irlandan antolatu genuen irlandesa eta rubia, inglesa eta rubia jartzea, egonaldi baten da berau, da entrenadore guztiak bere nortasuna aipatzen zuten. Jeremias Palumo, hau da nobedadeetako bat, bere ostikoa ez da sartuko, nobedadeetakoa, baina... Bai, errez amaten zuen, handikan. Espainiako ligan bide luzea egin du, hanpo ordizian hasi zuen bere ibilbidea profesionalki, Argentinatik etorri da, gero Getxon eta Sevillako Zientziasen jokatu da, aurtenera Argentina jokatzen ari zen, eta ordiziak behar bada esperientziaren bila beregana jo duenean, zuen dudarik egin, eta hementxe da, esandakoa hori, besteak beste, entrenatzea aldaketa bakarrik ez, etxeko jokalari askok eta askok, veteranoek, utzi egin dute, Joanes Ayerbe kapitaina, guztien ikur, eta esperientzia eza, etxeko jokalariak izan dezaketen esperientzia eta ardura hori, nolabait, betetzeko atzerretara fitxatzera joan direnean hori kontutan izan dute, eta euren tabetan liderrak diren jokalariak ekarri nahi izan dituzte. Ia nola ateratzen zaion apostu hori, Ordiziari, orain zigorra Ordiziarren aurkakoa da. Nik uste dut, bintzat urte hau, transizio urte bat izango dala, ez dago, ez? Zukon mipatu duzu moduan, aldaketa asko, aldagelan, eta entrenatzaile buruan bai, nahiz eta Santos horretik bai, zahartuta ondo izan da, baina, azkenean, ez bakarrik jokalari berri asko, kanpotik etorritako asko, beraz, pertsonalitateak, izakerak, jokuak, bizitzak, bateak behar dira, ez? Alik eta kudeaketa onenarekin, eta hori, trantzizio urte bat, ez? Albokoa Kesosentzat, Stephen Bernsek, sakea luze, uste eta abana izan dela, aurrera egindako pasea bai, aratzea dirazi du Alhambra Aniebasek eta Uztartzea, eta hoxe beste aldaketetako bat Uztartzea, ea ez garen erotzen inaki, Uztartzetan arauak zertxo baita aldatu dira, batipat sarrera, sarrera ez da lehen bezain bortitza, eta gainera, labur esateko epaiak agintzen du noiz egin bat, noiz sartu horren moloiak. Bai, aldaketak etorri ziren aurretikan, esan ziren denborak emoten, bakoitza nahi zuenean sartzen zen, baina arazoak omen ziren ikerketak eta lesibik buruz, bereziki zerbikale inguruko lesibikin. Horretan, zuzen uste dut, Otagoko Unibertsitatea, Oaklandeko Unibertsitatea lan batein zuen, da zelan, akaso melezartze hori neurtu eskero, pausatu eskero, akaso lesibak erutza funtzean. Eta hori horrela da, segertu izan da, azken urtetan, melea, anglosajoiak erabiltzen dute plataforma modua bidea jokua zabaltzeko. Baina beste toki batzutan, Uztartze bildua helburua da. Eta azkenen urtetan, saiatu izan dira zen talde asko dira puntuan lortzeak golpen bitartez. Eta badia hori emaitzak gainako komentatu genuen dela 2 urte Donostikoan honetan, garai hartan IRB-ek esaten zuen bataz besteko 15 minutu galtzen zirela Uztartzetan. Barkatu bai. Ez, komentatzen hau xerelako beste fitxaketetako bat zortzia, Richard Muagututia baloia hartu eta irten eginda. Dena den, jokurako aberasgarri izan liteke ikusiko dugu, eta bestalde bilatzen dena da lesio gutxiago izatea. Normalean dago bi helburu batik aneltzen dira, bi oinarri dituzte aldaketak, ez? Bat, ikusgarritasuna bultzatzeko, eta beste bat garrantzitsuena jokalarien segurtasuna. Aipatzen nuen moduan, ikusgarritasunaren bitartez, batzen duen Munster Leinster orain dela urte eta piku, 20 minutu egon zian Uztartzetan. 20 minutu ikusgarriarentzako larregi da. Jaberik ez baloi horrek, abantai eskaintzen ari da epaiak Kesosek eraman du, albokoan dantzain ostean batera eta bestere egilira, eta abantaia eskaintzen ari zen epaia, eta Uztartze izango da oraingoa Kesosen aldekoa. Horrelako asko ikusiko ditugu, Ordiziak taldea asko eraberritu du, eta jokalari batzuk ailegatu berriak dira. Nik uste Kesosek aste pare bat gehiago egin dituela entrenatzen eta jokatzen ere bai. Ordiziak lagunarteko partida jokatu zuen Tuteran, joan zen astean, Nafarroa Oinezen alde, Gernikaren aurka, Gernikak puntu batez irabazi zuen, eta Ordiziarrak gainera eramandako jokalari guztiak jokatu zuten, eta minutu gutxi dituzte gaurko partiduaren aurretik, hori bere kaltetan. Uztartzean baloiak Kesosentzat, 3 laurdenekoen lehenengo erasoa, 4 biren aurka ziren, ostikoz egin du aurreak Kesosek,
Ja ba, Steil, abiadura bat du Hego Afrikarrak, pasea ez da ona, adarrentza da. Ez larga gotia moten, Berreskuratu kesosek eta entxego etorriko da. Partidiko lehenengo entxegua Francisco Blanco jokatu du. Lastima, kontraerasoa hasi nahi zuen Heinrich Steil, Hego Afrikarrak. Pasea txarra izan da, adarrak ez du eraman, eta erne zebilen Francisco Blanco, hor da Steil. Pasea benetan eskasa, eta gero... Hor sartu beharra zen baloian bila. Bai, aurrera bilatu du, hori da. Eta badakigu baloi hauek zenbait eta bote gutxiago eman. Bai, eta gaina alako zelaietan, belar artifizialeko zelaietan bote handiago izaten da. Kesos aurreratu da beraz Superkopako final honetan, utxe eta bost, agetara jaurtitzeko prest Gareth Griffiths, ezagun zaharra, Espainiako ligan, ostikoetan espezialista dugu, jokalari ezkertiarra hau, eta esan dagoa, Iñaki, ia 2005 bat lagun izango direla, ez da gutxi, ez da gutxi. Mutu geratu da Altamira, errespetuz. Eta ez du sartu, ez du gauzatu ostikoa. Bai, ez da gutxi, ikusegoen kopurua, bereziki data hauetan, ez? Donostiko estropadak ere badira, eta gero bat herrietan ere jaiak dira, ez? Elorrizon jaiak dira, Eibarko Arratetan ere jaiak dira. Ni gauza bat esan nahi nuke, batek esango dut, nola liteke, Superkopa bietako baten zelaian jokatzen, ezta? Bai, Ordiziak kopako finala ere eskatu zuen 40. urte urren hori ospatu nahi zuelako. Eta beste gauza bat esango dugu, Palentzian tokatu denean, baina olezik ondo bertu, hemen inortxok ere etzon ezara esan, eta 2000 lagun bertara joan ziren beraz. Galdetu beharko litzateke nundan baina olizko jendea, ze egia esan batzuk etorri dira, baina asko ere ez. Eta nik uste 40 urte ospatzeko horrelako eskaria eginda, federazioak ondo eman diola Anpordiziari, final hau, eta biztakoa da, erantzuna ere ona izan dela. Hor da, moa gututia, zortzia, nik uste altua baino gehiago zabala dela jokalari. Samoakin internazionala, Zaio bada golta motia, salto ditu, bera gainetik asalto ditu, baina. Chipman, bigarren lerrokoa altua, Zelanda berritarra hortxe ikusi duzuen ie hori, zigorra askarazko atera du Mikel Aizpuruak. Laguntzak. Eta zer dio, epaiak, zerrepikatzeko, sakea. Mikel Aizpurua uztartze erdilanetan gazte hau ere, baina ardura hartzen badakien jokalaria. Hasierako partidutik gaina, uste dut iaz ere, bai. Finalean ere batera zala, edo hemendik mintzat pare bat aletan konbiten izan dugu, Hemen esperientzia zelaian bakarrik ez, uste eguneroko lanean ere behar dela esperientzia eta ardura batipat etxeko jokalarina izan behar dela. Orain aldaketa handia egondan honetan, gaztez jositako talde honetan, Jaun Perez Arroña, Malkorra, ia esateko debutariak dira, Jon Barandiaran bigarren lerrokoa ere, ia jokatu zuen, baina jokalari berria, Joanes Mujika oso gaztea, ja lau aipatu ditut, eta Asier Korta ere hor dago, Mikel Aizpurua bera, dozen erdi bat zazpi jokalari benetan gazteak dituzunen taldean, etxekoak, ardura hartze hori ere eskatu egin hartzaile, baina horretan ere ikasi egiten da. Bai, ordua, minutua behar dira, eta gero bestalde, pertsona bakoitzaren izakera da ere bai. Hor ikusiko dugu, Asier Korta, aipatutakoa. Esan beldurtzen Asier hori seguruna. Ausarta, hiru jokalari behar izan ditu Kesosek, bera botatzeko hor da Chipman, bigarren lerrokoa, Ausart, denbora irabazten gainera bere taldekideak berriro ondo jokatu daitezen. Mikel Aizpurua, lau biren aurte egon ditezke. Steil, pasea barrura. Ez da babanik? Bai, ez dio epaiak. Lastima, laguntza ona eman dio Muagututiak. Baina honek ere baloi hartzerako aurrera dira izan. Bueno, ikusten nahi gara Ordizi Ausart da binela. Kontrarasoko baloiak jokatzen, bentsat, bere 22an edo bere 22 inguruan, 22 inguruan jauzen edo gauden baloiekin ez. Surte esain honakin, hau abane izan da, baina horretik ere bai ensai ikusi izan dugu. Eta bueno, ez dakigu hori partiduko norabait
bidea izango mendan, ordizia atletika dotunik izango mendan, ez? Ez du bukatuko ez da gineki beti partidua jokatzen zaten irabazten saiatuko zen, eta aurkaria gobea izan edo ez helburua lehenengoa titulo irabazta da. Baina nik uste jendeak eskertuko dula ikusten ari den jokua, horri eusteko baldin badan porritzea, eta ikusten baldin badu errelebo taldeak aurrera egiten duela, eta badaukala taldea alegia. Hori ikusetan ikuste jendea gustora geratuko dela, eta hortik aurrera, gero tituloa lortzen badu, hobe. Justo lagun, kepakortarekin, presidente berriarekin eta komentatzen bada, hori esatutela Frantzian, ez? Irikuseko dela. Erne, mututia, ustartzetik irten, Tudelaren laguntza izan du. Sergio Daviz, baina hori zarrak. Chipman. Defensa. Agafe bortitzak egiten. Iaba bigarren eraso aldi hori Chipmane barrura metro asko irabazten ari da, aurrelariek egin ordizia, Palumbo gora inoinarekin kokatu nahi, ia ostikori aterako da, ez, zentxegu eremutik, ez, azkenean kanpora bera bota du. Hogeita biko irtera azkar egin nahi zuen. Ikusten nahi da jokura voltatzen, ikusten nahi da pixkat ordizi gogoan nahi ditxula, baina ere bai Kesoz eta horreko partiduetan bera uzut. Noski, ostikoz bera bota du eta hegalekoak bera bota du, itzi izan bazuen irtetzen. Hori da. Hogeita biko irtera da. Baloia ez da zuzenen irtan horrizar bate botata. Hegalekoak bota du. Perikok azkaratea du, norbait erne zegoen eskarrak, pase hortan, nahi duitu zaineri, Muller. Lakaje hona Asier Kortarena, berriro ikusteko moduko da hori. Bera, Ausark ondo egindakoa, eta baloia berreskuratu egin duan pordiziak bai. Ertatuko nagoena da, nik usot, Keso zen ezo barri badala, hor, bai defentsan eta bai ustertze irekin gudutan, gogor eta liberean sakur zarra diazela, ez? Baloi tera garbiak oztopatzen, inguruko jokalariak pixkat irentzen, ez? Ia horretako ere bai, ordizik bere templa egon badala, ez? Lasa egon badala. Kaso tensio ere da, lehenengo partidu eta bar, baina hori bere nerviotako gugoik neurtin baditu. Gainean zegoen oso zomendago joko eskapoko hori. Komentatzen genduna. Mikel Aizpurua urra hunditan sartu da hor, hala ere baloia babestuta hanpok. Cory Simpsonek ostikoz, luze. Habana espada ez dago urruti, Perikok, hanpo ordiziako jokalari horiak luze, Steil, Ego Afrikarrak ia da, ostikoz, honek ere buelta, presio egitera doaz, eta Habana da, ez? Iñak barkatu, Puyadena hortxe zen, Muller, kontraerasoa berriro Kesosek, bizi, zuzenean kanpora ez du metro hori. Eskertzen da, Bizi izatea bai. Asko eskertzen da, komentatzen duatzen, hori izaten da Rubi zaletu buruz, ez? Badiala jendia datorrela festara, ezakira eta Rubitaz, badatorrela jendia bere herriko talde bat animatzea, berdin da Rubia saskibaloia futbola izatea, eta bestalde badian nolabait dorrea babesten duten, zaintzen duten pertsonak, ez? Denak behar dira, eta nik uste hori hemen dela, ez? Badala jende bat festa datorrela, eta gara, ikusten dugu, oitxura, kultura, badala Rubiko ere bai, eta hori nastea, gauzona ala Errubiaren dako, bereziki hori zen, dako nozu. Albokoan baloia ondo irabazi duan bordiziak. Oso gainean daude presio izugarri egiten ari dira. Aizpurua, Palumbo, Abantaia moretza, paiak, aurretikan egon dako startzen inguruko presioagatik. Tudela, Zulua ikusi du aurrera egin du, aurrelari laguntza beharko du hortxe da baloia babestuta, Aizpuruak zabaldu, Chipmani. Laguntza behar dira baina. Baloia osteko zoria baino jokoz kanpo. Bai, adirazten ari da behin da berriro epaia, eta abantaia horrekin jokatzen ari da hanpo ordizia, baina jokua... Nik uste dut hori Keso zen zabarri badala, beti presizu egiten dute ustartze irekian inguruan, eta ustartze irekiak egiten dira ze
Jokoz kanpoko marren buruan, ez? Aldi berean sendoa plakazian, ez? Aipatuko nuga momentu baten ikusten dugu Moagutia zelan gelditu menduten, eta jarraian Tudela ere bai zenora gelditu zen duten, ez? Seko. Jeremias Palumorentzat bigarren aukera, aurrekoan ez du asmatu. Argentinan 3 laurdenekoan jokatzen aritu da, beraz Cory Simpson eta berak postu aldatzeko aukera badute, bat eskuina beste ezkerra, ez da aukera txarra, oinarekin jokatzeko era proposak dira biak, eta agetara jaurtitzeko zer esanik ez. Oraingoan bai, barrura, 3-5. Bai, taldean dako, berrio partiduan sartzeko aproposa, zaletuen dako ere bai. Aukera hori ezin zan galdu, aukera hori galtzea egalarri izango, ezin ezan. Orda errepikatuta, nire jaurtik eta... Baina, bueno, ia prestakutza fiziko atletikan edo psikologiko atletikan zintu juten da lehenengo bera. Keso serio dago, zelaia okupatzen, defensa goigoian egiten, presio izugarrikin. Eta, bueno, ia kapaz dan denbora momentu honetan hori mantentzen, ez? Baloia Iñaki Puiadenak eraman du. Ondo estalita, kesos atletikan. Ia baloia ateratzerik baduen, hanpo ordiziak. Ustartze izango zan normalean. Kesoen alde, baina ez, baloia lurretik hango azkenian. Bai, ustartzea kesoen alde. Ondo babestu izan da, kesoseko jokalaria... Bai, narrastu egin dute azkenean hori. Bai, bol bat izateko baloia duen taldearen bi jokalari egon bai dira, eta baiz aldeko bat, kasu honetan hori bakarri izan da, ez? Ustartzea izango da kesos eta Iazko finalen ere bai, iazko finalen ere bai jokalari hau, Adam Newton joku politein zuen. Bigarren erran zatzen ondan. Aldaketa badago, ze Gabidi fiziko jokalaria hirugarren lerrokoa, bigarren lerroa dago, da Newton dago 8an. Ia zere bai nik behintzat hori hori dakan, neko arreskutsu ikusi nuan jokuan, orokorrian. Eta araua ondo ezagutu arte, eta danak arau berri hortara ohitu arte, horrelakoak askotan pasako dira uztartze antolatzen lanak. Bai, lotu mea dira, sartu baino lehen. Bai, eta ia sartuta egon. Hori da, bai. Lehen baino askozaz gerturago, eta epaiak agintzen du sarrera. Hori da. Bai. Bera aldera egindakoa. Oso ondo baina. Azkar atera nahi du Mikel Aizpurua, laguntza badoka alde batean, 3 jokalari, hor da, Magututia, lehenengo plakaia saiastu du, bigarrengoa mota dute lurrera, metro asko irabazi ditu, Samoatik etorretako jokalariak, Jaun Perez, bigarren erasoldia berak egin du, 3. baloia da, Txigman, laguntzak behar dira. Mujika, Palumorentzat 3 laurdeneko entzatora, Cory Simpson, honek nola edo ala indarka aurrera egin du, baloia babestuta dokan pordiziak, hortxe dauzka aurrelaria jokurako eta Iñakik esan dakoa, Defentsak oso gainean daude, nik uste jokoz kanpo daudela, une oro, metro erdi bat, baina nahiko izaten da metro erdi hori, ez da? Baloia gainean bota da. Eta zigorra... Alberto Blanco, aurreko finalien ere bai, partidu goltze egin zuen motel honek. Planta gutxi egongo dira, horrelako arroinak, bere planta dutenak, Bai. Kluk horrekin desente mugitzen da, bai. Baina nik, eta berriro jokua zitze egiten da, beti zaten moduan, mentzatamen kanpotikan eta gutiekan, erraz zitze egiten dela. Baina nik uste dut, ordizik ekiditxun edo saiatu izan den gunetan, hor aurrera eta jokua eta iniziatiba behar ematen duenean, beti pasatu beharra duela lurretikan. Edo pasatzen duela lurretikan. Eta momentun hori galditzen da. Ikusten dugu ordizik kesoseko jokalaria berrio berkolokaltuta. Hala ere saiatu da Txigman, bigarren lerrokoa, bitan saiatu da goiti pasa ematen, eta gara da oitxura falta da, garai baten ala jokatzen zen, ez da Iñaki lurretik ez genuen jokatzen. Hori da? Boladak egoten dira, baina behin zuloa egin da, pase bat ondo lotzen badezu,
frantses eskola bete zegoen lurrea jutia munduko azkenengo gozen da. Be lurrea jun ezkero baloia askatu beharra da. Eta askatzen da momentuan edo nor jokatu dezake baloia. Gente onda baloia norbera daka. Bai egia da, gero zer nola sartu baloi jabeak zer erabiltzen duen baloiaz normalian defentsaren alde batea joan barra dago, ez? Zuhaitzak adarretatik, basoa adarretatik pasatzu igaratzea esen borretatik, ez? Baina bai, pare bat alditan ikusten dugu, da bueno, nahiko majo, nahiko franko gelitzazen baloia bere eskuetan, baina nobai bere ipurdien ez eban laguntzik baloi hori erabiltzeko. Palumboren hirugarren saiakera ez da ona izan ez du gauzatu zigor kolpe hori 3 eta 5 jarraitzen du, 22 urtera egin du Kesosek, Steil, Palumborekin. Laguntza gara dira, beste aukera galduta. Metroak aurrera, aizpuruak motzean, pasea ez da ona izan, abanik ez dago, muagututia, indartxu. Bai, aurrera jungo da berriro. Basurrea dirudi, hankamotza, geratzen zaila. Gabira zentro. Hor ere zigorra, ez, zabana dago. Gustartza izango da Kesosen alde. Bastima. Ba esan dakoa Iñaki konturatzen bada Ordizia ez da, goran jokatuta min gehiago egin dezakela, hor bai etzekoan beste remedio hori, eta gaina nahiko egin du horreaino aiatuta muagututiak hor bai baloiak ies egin dio Mikeli, eta hortxe ikusi du epaileak. Baina kanpotikan ikusita, kanpotikan ikusita. Gorputzaren mintzaera, mutidune gorputzaren mintzaera, beti da kontatu jongo da, lurrea jongo dela. Baloia bi eskuetan ematen du, pehauta, gorputzari, eta orduan argi eta garbi dago, kontatu ingo duela da lurrea pasako, lotikan pasako dela. Beraz, defentsaren dako, beti izaten da puntxu bat, azken finean irakurri behar da, zer nolako jokala dituzu horrian, ez? Lehenengo ikamikak uztartzean, normala da tensioa, beti egoten dago uztartzetan tensioa, baina arautegian aldaketak egon direnean, urduritasuna erabatekoa da, eta pentsa hor, zenbat kilo izango dira, ia 800 kilo alde bakoitzean, bultza egiteko pres daudenean, zer gutxi behar da, salto egiteko. Antolatu du uztartzea epaileak. Motel izan da, baina bai, Kesosentzat sakea, Nilton baloita guzti jaiki da, libratu du, Kesosen eraso hor da Gabidi. Bere pakako jokalaria. Bai, plakatzen zaila hau ere, Ozeania aldeti datozen jokalari horiek distantzia motzetan, ez da oso dinamikoak dira. Bai, potentzia handiko jendia da. Mullerrek lurretu libratu du orain, Kesosek ondo antolatu gabe, baina talde guzti erasorako prest eukan, azkenen oinarekin egin du Griffithsek, Steilek jaso, eta zigorra jokoz kanpo, Kesosen aurka. Ostikoen aurretik anatea dio zelako? Ordiziarren alde. Orduan defentsa izango zen jokoz kanpokoa. Baloia Kesosek zabaldu duenean, Ordiziarrak ez zeuden behartzen lekuan. Hor da Griffiths. Hogeta laugarren minutua. Eta bueno, mendikan pixkada partidua jurtuko da, nun baitetikan. Hori izaten dira, lehenengo 20 minutuak denak indartzu ateratzen dira beti. Posizioa mantentzea erresagoa da, antolaketa ere bai. Beti zagutu izan ditugu taldea lehenengo 20 minututan ikaragarriak zirelak eta handikan aurrera jitsi zirela. Claro, nola aprobetxatu norbearen indarrak, nola babestu norbearen auliziak. Hortxe bako da. Albokoa, baloia osteko zorian Txinman. Abantaia eman du, Kesosen aldekoa da. Orain bai, ondo presioatu delarena, baloia libre baitzen, 3 laurdenekoak batera eta bestera baloia mugitzen, 3 baten aurka Cory Simpson ailegatu da eta ondo Muller plakatu du kostazaio baloia askatzea honi, Ez zitu laguntzak, kanpoko laguntzak, Kesoko jokalaria profundidade honakin, nahiko plano zegoazen, bere alturan. Erne, 2 baten aurka orain, egaleraino ailegatu da baloia, patxean abana eskatzen dute eta zalek eta laxe zen, eta bazpadan zein daura, xier korta.
eta 5 metroko aldea besterik ez dago, baina begira, armaia berezia jarri dituzte zelaiaren iaia gainean, baina egalean jokatzen duenarentzat azte aldea, ez da, begira, 100 lagun hor 3 metrora izan edo iaia 20 metrora izan. Giro aparta dago Altamiran. Altamiran eta ordizin, gero Baskaria dago. Bai, herri Baskaria. Eta mar pertsona hortik anentzun gomendetu. Herriko plazan bai, Ramona Mundarain da konpainia hor haituko dira, ez dakit partidua etortzerik ez zuten izango, baina begira beste entzat Baskaria prestatzen, Ez dakit biak kafeko makina izia zer nolategako dan, bisakonak ongo bia, segurazki. Eta zer dio, epaiak, zigorra uztartzean behar baino lehen bultza egiteagatik. Eskura. Bai, golpe frankoa zen. Txikmanek lakai ona. Erne Gabidi sartu da, ez zegoen lekutik. Hogeita dira gerturatzen Kesos. Hor ere Habana eskatzen zale, baloi erori egin baitzaie. Juan Carlos Urrikok zabaldu 3 laurdenekoen erasoa. Periko. Halako batean Palumbok bota du Periko Martin. Gabidi lehengo zulo bera topatu du. Argi tipo horrekin. Erne abantaia du Kesosek orain. Bai gainera arroin bat gainera galian. Habana eskatzen zuten oraingoan ere, bai, Habana da. Jokoa etenda dago. Eta bi jokalari min hartuta, bat Gabidi. Eta bestea kanpo ordiziakoa da, mentxe daukagu. Josef izango da behar bada. Argi bili bada pixkat ordizia lako baloietan, nahiko sarritan gelitzen egitea bereziki arroinak edo aurrelariak 3 laurdena defenditzen. Markatu inaki baina hemen dago, Josef ez dakit besaburua atera egintza joan da, ia zebakuntza egintza, ez dakit bera den, eta ez dakit leku bera den, ez genuke nahi, horrelakorik. Ez, entzat. Gorriak ikusten ari da jokalaria. Ja, bere lekuan sartzen dioten edo... Barkatu joan derren, azutzai komentatzea lehen naipatu zuen hasieran, ez zelan Superkopa ona ekartzea, federakunden erabaki eta bar, ez? Ere bai, eta hortik komentu izan da, azken finean ere bai, 40 urteetaz gain, azkenen kirole emaitza zen nolako izan dian, eta nolabait ordiziko zaletuak izan dira pixkat, estatu mailan, zaletu mailan, pixkat eredu jarraipenagatikan, ez? Bai Palentzian, bai Santanderren, beste partio askotan, horren nik uste dut Espainiako federakunde aldetikan saritxo bat izan dara. Iker Arrastoa, Nafar bat, hau ere fitxaketatzat emango dugu, Nafar batik etorri dira, Bizpahiru jokalari berri, Bigo jokatutakoa da, eta Josefen lekura sartzeko prest dago, baimena ematen dionean epaiak, bien bitartean erasoan jarraitzen du Kesosek, Alberto Blanco sartu da. Goia baloia mantentzen, nahita, mola jokatu nahi dute. 10 metrora dago Kesos, ate joka, Tuzelako taldea, eta Habana da, ez dago entxeguri. Habana edo kanpoan zapaldu, baina nik uste argi eta garbi. Beltza markatu den du. Alboko epaiak. Niri hasteko Habana iruditzen zait. Orain sartu eta gero, pasea. Eta bere ala epaia... Marra estu zapaldu baizik eta... Alboko epaia bere ala junda bere mikrofonan bila. Eta aldaketa egin du, beraz, Josef Adarren lekuan sartu da Iker Arrastoa, Nafarra. Hemen dago oraindik ere Josef, Uztartzea, bien bitartenan pordiziarentzat, azkeneko 3 uztartzetan zigorra izan da batentzat edo bestentzat. Ia ba, Muagututia irten da, ondo gainera, denbora irabazten ari da, bere taldekideek leku hartzezaten. Baina albo zunda. Palumbo, Erne nun ari da jokatzen.
Beste aukera askorik ez egon, Presio onak esosek eta erabaki ez dakitaino izan den, hanpo ordizkaren aldetik. Niretako larregi algo zuen da, sortzia. Korrik egiten. Bai, agian bai. Baina ez dut erraz plakatzen eta alako batean behartu eta behartu. Izkua da, zikua. Bestak izena akordioa kiko den ordizim, baina hori jateko emoten. Pentsu emago ez edo. Inglaterran Worcesterren jokatutakoa da, Madrai ezurra utzi zioten eta ez zioten kontratua berritu edo, Samora bueltatu eta selekzioarekin nahitu da, bigarren selekzioarekin Samoan, baina sasoiko etorri da bintzat, edo ala ematen du, ia eusten dion edo hobetzen duen hori, zerraitik ez. Uztartzeetan arazoak, baino araudi berriaren errua dela esango nuke, ohitzea mugimendu berrietara, agindu berrietara, erritmo berrietara. Uztartzea Aukesosen aldekoa da, eta zer, norari zen morain bultzaka, errepikatu egingo dute. Hor bestaldeak ero izaten dira lehenengo lerruen eta trikimailua arbitruan gainatzeko, epailean gainatzeko dudarik ez. Orain ez da inerraza izango, ez da, behin sartu eta gaina epaileak agintzen bat duen sartu baloia, nik uste. Bueno, azkenean... Bai, ikasiko dituzte. Hanken movimentua da, apoioan nun dauden, bizkarren horabideak eta... Indarren kudeak eta indarra asko egiten dago. Egaletik, baloiak ez egin dio, Habana izango da, noski. Bai. Baina... Ja irula balde izan da kundik handikan, Larri dabil ordizi, azken... Emaitz ezberdinekin, emaitz hona ordizin alde, ez dutelako... Brakek ez duelako entzaio dizortu, olortu, barketu, baina hainbat alditan urtik sartzen ari dira. Defentsa ondo egin da zen, azken finean salduta geratzen direlako, ez da, abantaia izaten duelako hor, bat gehiago izaten da normala uztartze erdi irten ezkero. Hori da. Eta Palunbok eta Xierkortak desiente itxi dute zulua, eta Kesosek ez dut pasean asmatu. Ia, orain bultzaka da Kesosek eman duga. Berriro mugua gututia. Baina prest zeuden, erre zeuden, taldekideak, hori Simpsonen ostikoa. Eskerrak. Aire pixka bat. Gero hortxe da berriro egin ezagai da, ez? Arautegi, segun eta ze arautegi dagoen jokalari morfologia bat nabaritzen da edo ez, ez? Oain arte potentzia duen arroina behar zidan, momentu gutxin indar asko sortzen zutenak, eta orain esaten dute, akaso antzinako arroina handia bueltako dira, ez? Potentzia indarra pisua asko nabarituko gala, dena den hori lege berrikin, ikusiko dugu. Baliabideak dituztenentzat izango da, selekzioetan eta horrelako aukerak taldeetan. Bai, noski. Segunda ze joku, segunda ze jokalari, hori edozin kirolean egiten da, goi maiako kidea bintzat. Irula ordenekoen erasoak Kesosen partetik, baloia libratu egin du joko zabaltzaileak, 3-3 aurka, Periko, Steilek defentsa ona egin dio. Maika hobe. Eta baloia airean da, kanpoan. Sergio Fernández, horreko finenetan ebai, berak arrizko ez dut da. Oso kurioso da, porque izatez, mutia argala, eta txikia, baina gogoratzen bai Pepe Rojon eta bai Santanderre. Pero Pedro Periko Martinen tankerako jokalaria da, ez da? Bai, elektrikua, ez? Oso. Fita. Baina Steil izan du parean horrezako fitaketa berria 15, eta honek ere abiadura ona duela, erakusten ari da eta Jasper entrenatzaileak ere esan zigun abiadura aldaketa ona daukala gainera. Erasorako jokalaria proposa eta gaur bezalako ausardi erakusten badu, erasoan luzitzeko aukera ere izango du Hego Afrikako jokalariak. Uztartzea hanpordizan entza baino gaiztoa. Zenba minutu, 22an sartuta, Iñaki? 10 bat bai, Bai, 10 bai, 30 izan dira azkenengo beste aldeko uztartzeak, baina horretik bai, hemen inguru daude. Ia, defentsa luze honi, amaiera hona ematen dionan pordiziak. Uztartzean, lurrera, zer dio, epaiak, Kesosen aurkako zigorra. Nik uste batzekitela Kesoseko zigorra egin dutela, korrika atzerak egiten dira, baina ez errepikatzeko egin du. Eskola askokoa dira, horrek.
beti izan diola. Hemen ikusten duen jokalari hoi bat Kano eta... Gauza garbirik ez eguanan, bere garaietan. Gure garaietan. Ba, nabarmentzekoa da... Aurreko mendean. Iñaki, postu bereziak dira ez da, ba, Jaun Perez, Arroña eta Jose Javier Malkorra, jokatzailea bi jokalari gazte hor aurrean meritua dute. Eta lan zaila gainera. Ututiak baloia babestu, Aizpuruak atera, Cory Simpsonen ostikoa, metro gutxi batzu baino irabazi, bueno, hain gutxire ez, azkenerako. Nik uste dut, Cory beste gauza batzuen artean bai duena da dutasun bat, ez? Eta... hainbeste baloi eskaz ibilita hor atzekaldian, en fin. Zera repetiguna, ez? Nervioen kudeaketa, ez? Garrantzitsua da. Albokoak esos entrepinares entzat izango da, 3 eta 5. Entsegu bakarra izan da orain arte. Luze, ez da ona, baloia libre geratu da eta... Hor da, Mujika. Hau jokalaria proposa izan egiteke zuk esaten zenuen goiko joku hori egiteko, pasean, Palumbok zabaldu Cory Simpson, Stale. Honek ere pasea bilatu nahi zuen, baina azkenean lurreti libratu du. Cory Simpsonek, hor da, Joanes Mujika, babesa behar du, hor da Chipman, Aizpuruak, baina gainera bi jokalari abantaia eskaintzen ari da. Baina Habana, Horreak doko bai. Habana, ez jokoz kanpokoa. Bai. Eta bada, lehen zu komentatzen ziduna Stale jokalari ikusten badugu, berri epatzet, gorputzaren mintzaera, beti, zaratzen danean, defentsa plakauta honean, beti begiratzen duia batean bat datorren bere bidetikan, baloia luzatzeko. Bai, liga on batetik dator, Hego Afrikako ligatik dator, talde on baten arrobitik dator, eta doai teknikoak baditu, iaz abiadura zuen... Zango dugu, min hartu zuena... Sils. Harrek abiadura bat zuen. Honek behar bada ez du horren bestainoko izango, nik uste teknikoki beste aberastasun badula. Nik uste du Sils gauzala hori, igual legal moduan eta sakan korrika dotore zan. Oso dotore zan. Uztartzea, zigorra... Zenolako pauso... Eso zenorka, barkatu Iñaki azkar ateratzen duen porrizia da hortxe da Mikel. Magututia... Magututia berriro, ez du baloia askatzen, eta Mikel baloia askatzen ari da. Oinarekin jokatu beharko du Palumbok, Cory Simpson. Aurrera egin du honek ere, Kinu edo ez Kinu. Eta baloia berreskuratu Kesosek. Epatu duguna. Orain Palumbo saiatu da gauza bera egiten, Fernandezen ostikoa. Barruan da, libre da. Lastima. Azkar atera du albokoak Kesosek. Zer da? Albokoa zapaltzen ariko zen barruan behar bada. Horregatik eten du Kesosen jokaldia. Iruditzen zait, errespetu falta handi xamarra Juan Carlos Rico uztartze erdiak nola hitz egin dion epaiari, berba da emakumea zelako. Ez dut ustenik beste baten gana hola joango zenik, Izalek, baietz izalek ez ezakidu, baina behitu oso, no? Joan Estudela. Hori za baloi horrela sartzeko, hor uztartzeak aprobetxau berdia. Baina baloi horieko osten abilezia handia erakutsi du Kesosek, eta zigorra, nori? Hor dizidi. Azkar atera du hor da Periko Martin. Periko eta Fernandez. Eta Fernandez eta Periko. Eta Periko, erraki pare. Ostiko zorain. Argi. Rikok. Ja. Oiegin artean argi. Bai, ordizian jokatzen zuenen ere gustoko zuen Perikok zigor guztiak hartu. Bai, berea. Eta garantizatuta zen duen 10-15 metro ingo zitula eta segurazki zigorra atzerago botako zuela gainera. Eta txirrizkuru bat... Ikusiko dugu barkatu, nik uste hor bat egon badala bere parian, baloi jasotzeko, lurritikan ez pasatzeko, hor kriston aukera taldean, erasoan dagoen taldeen dako, zeren eta defentsa 10 metrotara dago. Bai.
zulo handia egin dazokan, Bai. Joan Tudelak. Albokoan Pordiziarentzat, ia Barandiaranekin, ies egin dio, bigarrengoan, Mikel Aizpuruak Nahiko estuta larri da bero atzek aldian alako baloietan. bazekien, Mikelek nun bai lehenengo zatia amaituta zegoela, eta kanpora bota du zuzenean, atzera eginez gainera, eta esango nuke joku aldetik gauza politak ikusi ditugula. Saiakera bentsa egon dira. Saiakerak eta eskertzekua da. Nik nagusi izan dela zelaia nagusi zelai okupazio. Eta ez dela entxarran Pordiziarentzat ikusita, azkeneko 20 minutuak esango nuke jakin jokuan non egon den. Bai zelaia okupatzen, bai posesio aldetikan, babeja betzan aldetikan, momentuz eta zuk ondo dutatuzen moduan azkenengo 20-25 minutuak keso gurdinak izan dira, ez? Ordiziki ditun baloiak, bereziki bere 22 unearen barruan, eremuaren barruan, nahiko larri eta estu ibili da, hala ere, atera ditu baloiak, baina hor beti arriskua hori gune gorria da, ez? 3-5 emaitzarekin esandakoa entsegu bakarra egonda eta begira nondik, Ordizia kontrarasoa egiten saiatu da, Esteil pasea ez da ona izan Adarrentzat. Adar ere ez da espezialki edo bereziki bixi ibili. Ez da sartu jokuan. Mullerreko ostu eta Francisco Blancok sartu du. Begira egon da. Partiduko entsegu bakarra, gero Palumbok zigor kolpea gauzatu eta 3-5-arekin, gure partez, oraingo besterik ez laizter gara 10 minutu barru. Hemen, Superkopako final honen bigarren zatia eskinak. Gero arte!